Primeran C1. 59, metabertsoa, gizakion mundua guztiz aldatuko duen plaza. Metabertsoa. Bai, ez. Oraingoz, bai zegoela kontzeptua web 3-aren inguruan hitz egiten genuenean, ze izango zen etorkizuneko interneta, ez? Eta bai komentatzen zena zen, metabertso honen inguruko hainbat teoria gure bizitza internetaren bidez egiteko gai izango garenak, ez? Eta Mark Zuckerbergen bideo honetan, bai ikusten zela pixka bat ideia hau, ez? Pixka bat gogorarazi ziguna Second Life programa, ez dakitzuk ikutu zenuen noiz, bai? Bueno, pandemia garaian, betean, etxean geunden bitartean, zuk gogoan izango duzu, Ainoa, bazirela diskoteka asko, batez ere Berlin aldean eta martxan jartzen ari zirenak horrelako plataformak jendea harremantzeko. Firefoxek ere horrelako kontu batzuk ez ireki zituen, ibili izan hor bilerak egin alizateko lankideekin nolabait eremu digital bat sortzen zuela, ez da norbera bere abatarrarekin hor elkartu zitekela, baina gero, bazeuden, esaten dizudana, Berlin inguruan areto hauek, non diskoteka baten barruan egon zintezken zure abatarrarekin, komunera joan, musika eskatu, edan, gauzauek egin altziren tokian, ez da? Honek Second Life honekin antzekotasun handia dauka. Bai, eske guztiz, hau da, izango zena zen gauza hauek pixkoat nitxoagoak direnak mainstreamera eramatea, ez? Eta orduan Facebook egia da dela enpresa bat, hau egiteko medioak dituena, ez? Eta esatezuen metabertso honetan bildu izango zarela lagunekin, bertan lan egin izango dezula, zure avatarra customizatu izango dezula, eta hau dena izango da errealitate virtuala eta errealitate aumentatuaren herramientak edo terresnak erabiliz. Facebookek jada ere badituenak eta erabiltzen dituenak bere lanerako katalogoan. Orduan, pixka bat izango zena, hoi da, Ready Player One pelikularen antzeko idea bat, zu etxean bizi, eta ordenagailuan sartu eta ordenagailuan bizitzearen inguruko ideia da. Baina ze pasatzen da gorputzarekin, Ainoa? Ja, ze pasatzen da gorputzarekin, zuetzara oso zalea, ikusten zaizu. Ez, lasai. Kostatzen ari zait, hau. Kostatzen ari zait. Zuri gustatzen zaizu, errealitate berri hau? Ez planteatzen duen bezala, ez dakit oso eseptika naizen, nik uste mundu guztia dela oso eseptikoa guzti honekin, ze denai ere bizitzea pixka gustatzaigu eta baita ere benetako gure lurra alde batera uztea interneten bizitzeko ez zait idea oso nahi iritzen. Zaila. Aipatzen, kontatu nahi diguz ere, ekonomian zentratua dagoela, sortzaile. Bai, Zuckerbergek erabiliko duena ziurrenik jendea, zuetan bezalako jendea ez dagoena horren ohituta olako idea bati bertara murgiltzeko sortzaile ekonomia erabiliko dauda. Hartu youtuberrak, hartu interneteko sortzaileak eta eraman beraien produktuak metabertso honetan sortzera. Hau gertatzen da adibidez, ez dakit nuntzen Fortniten edo kontzertuak eta ematen diren moduan, eta inoiz egian Fortniten sartu ez den pertsona batek bertan sartu eta bertan sartzeko gogoa eduki dezake lehen aldiz, ez? Orduan nik uste eta hau izango dela puntu nagusienetariko bat, Facebookek datorren 5 urteetan esan du, ez dakio gura indikan, 10.000 lanpostu sortuko dituela metabertsoan lan egiteko. Eta dudarikan ez dago, kapitala badagoela, Facebooken partetikan. Baina, badago beste teoria batzuk, beste batzuek esaten dute, azkenerako metabertsoa mantxo sortzen ari garela, ez? Esan du guztia metabertsoan egin behar duguna, gaur egiten ari gara, hau da, lan egiten ari gara internetez. Zuetan oraintxe bertan dei bat edukitzen ari gara irratirako interneten bidez. Bai, horrekin ados nago, baina ezberdina da tresna ataza bat egiteko erabiltzen baldin baduzu edo tresnan bizi behar baldin baduzu. Bai,
Bai, egia da, Eta azkenean bai, metabertsoa ez da gure aldera biliko dugun gauza bat, baizik eta bizitzora derrigortuko gaituzten gauza bat, ez?